Ongi etorri Ur eta Lur saio berri batera. Gaur Doneztebera etorri gara, Udaberriko feria ospatzen baitute gaur. Eta feriarekin batera gaur 17. ahari lehiaketa ospatuko dute. Ahariak Bertizarana eta Malerrekakoak izango dira. Ea, goazen ikustera. Eta hemen Isidro Bazterrikarekin gaude, ikusi dugu ahari bat ekarri duela. Egunon, Isidro, zer moduz? Egunon, hor gabiltza. Ez du aurriz beharri lanerik baino segitzen dugu. Bueno, ekarri behar da, ez? Urtero ekartzen omen dituzu ahariak, ez? Bai, urtero ekartzen joan da urtean uste dut 3 ekarri nitula eta urtean ekarriko nituen, baino 6-etik 3 atezkait kaitzakin eta hoik matadire joan dire eta polita ziren, baino. Orduan, batekin. Gaitza ere tokatu zaitzu? Bai, tokatzen da hori han eta hemen agertzen da eta gaitz bat izaten da bere genetikamente, hori ez dago sanidadien ez dago obligatua, baina guk egiten dugu gero umiak produzitzeko eta izaten dute galtzen dute haziak. Eta, ikusi dugu mutur gorriak ekarri duzula, etxean denak ala dauzkezu? Bai, beti mutur gorriak. Malerrekan gehien, denak. Dona Marin ongo dire bate beste mutur beltzak eta badire ederrak ere, mutur urroz, Dona Maria Labaien hor dago beltza, baina guk mutur gorri izaten dago. Orduan Malerrekan gehienak mutur gorriak izaten dire? Bai, normalian bai. Dona Maria eta hori kenduzkero Labaien zerbait, urrozan zerbait, baina horre mutur gorria unik. Eta adibidez, lehiaketara aria ekartzeko nola aukeratzen duzu? Itxuraz, Donezteben itxuraz izan zela polita eta bale. Eta kolorea eta adarrak ezin izan moztuak eta, pixka begiratzen da. Ikasi dugu urtean pasioniz. Bai, ez, esperientziak emere puntu hori ematen du? Hori, esperientziak haunitz ematen du, haunitz, bai. Eta gero feriak ere politak izaten dire, zuen dako pentsatzen dut? Bai, egun hau izaten da beti politia guretako, elkarrekin egoteko, eta, hazin da ikusteko ere bai, nola ikasten den, eta dena, politia da bai. Eta, urtero ekartzen duzu, nola ikusten duzu Doneztebeko Udaberriko feria, badoa gehiagora, gutxiagora, nola ikusten duzu? Ez dakit, nik ikusten dut bajatzen nahi dela, bajatzen, baitare baserritarrak aigera bajatzen, haunitz urteotan, eta esperao, mendik 10 urtera bajatuko gara erdirare. Igual gazteak ez dira animatzen, ez? Bai, gaztea da, ez da animatzen plazara ekartzea, behar du, ez du izan du gure hori aukeratzeko itxur aldetik eta hori ez du izan du bain genetikamente esnea, produzionia, hor da bile gaztea eta badu arrazoia pixka. Bertze gauza batzuk behiretzen dire igual, ez? Bai, hauniz gehiago, guk ere begiteratu beti esnean produzionira, esnea du balio ona eta aurten bildotza ongi dago, aurten baserria ongi dago. Aragia asuntua eta ardikia ongi dago. Horrek ere esperantza ematen du ez, etorkizunerako? Bai, ematen du, uste haiz polita direok, joan den 2 urteok eta berrez ikusten da aragiak egin behar dula. Baita ere gutxio gara, eta gutxi garelik hori apreziatzen da. Hori nabaritzen da? Noski bai. Honekin bukatuko dugu, mila esker, eta hurrengo urtetarako ere gaitzek
bakean uzten dizuten eta ari gehiago ekartzen altuzun. Bai, nik albadut ongi banaiz ekarriko txu berriz ere. Bueno, espero dut urrengotan ere elkar ikustea. Vale, hori espero dugu. Mi esker. Agur. Vale. Eta orain gontan, Donestebeko Frantxa aurkitu dugu, ea zer kontatzen digun. Egunon? Hola, egunon, hemen txegaude, beti bazala, torri gara urtero, hemen zaldi batzuk torri gara gaur, raza espainola, behia badu itxian, bestu garri, porque bueno, eta hemen demora majo dago, gendia guainik ez da honiz, ez dakit agertuko den gehiago, pero bueno, kusko da ze martxartzen dununek. Bueno, gutxinaka, ez? Eso, gutxinaka tortzen dire, eta gero bazkaltzera, eta fer hori hola da. Orduan, Hazienda ekarri bai, Hazienda ikusi ere bai, baina gero otordutxo bat ere in behar da, ez? Ez da barkatzen? Hori betikoa da. Hazienda karri eta gero bazkaldu eta tira parante. Eta erran duzu, urtero kartzen duzuela, urtero zaldiak ekartzen dituzue? Ez, kartzen du behiak ere bai, demora batez kartzen du behiak honiz, saltzen zen behiak eta pero ja guain hori kanbitu da pixkat, saltzen da ja itxentik eta gero ez da holako martxaleno bazala. Eta guain kartzen dugu pixkat ikusteko zaldi batzuk eta, bueno, behiak enfermedadenoekin, tratantik eta hobez badu kartzen, beti kritika eta historio, eta orduan itxia eta fuera. Bat kartzen aldu. Kartzen alda Hazienda, pero behar da ganadero bat. Ganadero kuadra bat. Bi kuadra ez tiri juntatzen eta orduan ez du bilar bueltakaz. Orduan, errexena ez ekarri, pena da, ez? Baina errexena... Errexena ez da, porque jartzia da gauda pollita eta be batzuk guztia, pero afera kritika gabe. Hoi da, bai, alden eta osasuntxuena mantentzeko Hazienda, ez? Bai, hori da, osasuna mantentzeko eta espadria gertzen beti hobe. Eta erranduzu, ez dela lehenago bezala saltzen feritan. Orain ikusteko bakarrik da, edo bakarren batek igual fitxatu ere egiten dut gero deituko datzue, edo? Bai, batzutan, ez da saltzen honit, pero batzutan igual kursi eta gero itxean jaten da beste egun batez, pero bueno. Bentak amitu da honiz, porque, bueno, afera guain ez dire lehenago bazala martxak. Desberdina da. Eta erran duzu, zaldi hauek raza espainola direla, ze ezaguarri dute zaldi hauek? Dire, raza espainolak kartak inta dute, eta badute zo, raza Andaluzian da honiz notakoa. Da, raza bat, han estimatzen dela honiz. Eta baliute dirua, segun ze kolorik eta gauzak, badute bere afera, bai. Orduan, koloreak eta ere kontuan hartzen dire? Bai, hauniz, hortan kolorik eta raza, hauniz. Bueno, raza, ze zalditik heldu den eta gauz horiek. Eta hemen, Andaluzian bai erran duzu, baina hemen haunitz ikusten dire, arraza hontakoak? Ez, gutxi, hemen gutxi. Semea hasi zen, bueno, kapritxo batzukin labur bihorrakin, eta gero bada arabez, horonoza bat ere bai badula, ez da espainola da, beste raza bat arabik ere bai baliutela, bueno, baute bere afera ere bai. Bueno, eta pollita da igual ez, ohituak ez gauden Haziendak ere ikustea. Ikasteko badela beste raza batzuk, eta hola baute idea, holako raza badire, eta historia, ez bakarri guria, badela, bakarri guria da, araitakoa, eta gero laneko, eta beste... Baina, akaso, norbaitek ikusi eta igual ideia hartu eta deituko datzue? Bai, beti bada, norbaitek badu, saldua hemengo bateri, itxian gustatu zen bez bat, eta erosi du. Bueno, horrek ere ilusio egingo datzue zuei, ez? Bueno, beti, ditzen bat beste hemen, ez da gaizki. Eta berak ere bai, kapritxoa, pixkat, bat beste, bueno, hemen zaldia olakoa montura eta bada kuadrilla, hemen bastan aldian, eta lesakan, eta bada utxuroni zibiltzeko gainin. Igual, ohituago gaude aragitarako Hazienda ikustera, ez? Baina hauek ere mugitzen dire mendik. Hemengo Hazienda dena raza burget eta jaka hori dena daraitako. Eta hori dagoen, hemen dagoen raza menditan eta itxetan eta baserritara duten Hazienda. Bueno, horiek mantendu, ez? Eta... Hori Franko ongi mantentzen dago, bai. Ez dago, eso, pero bai, bada, zaldia bada Franko. Además, egon zen urte batzuk guain ere bai ongi dago, pero egon zen fuerte eta patu zen bihorra honitz eta Hazienda zaldita montatu da Franko, bai. Bueno, mentxe utziko zaitugu, mi esker, eta ia urrengo urtean behiak ere ekartzeko moduan zaudeten. Bueno, a ber, egia dena, edekitzen dena eta horren beste historio ez bada ibiltzeko Haziendakin, horren beste papera eta historio, pero hola da eta ez du bueltik hemen. Ja. Bueno, eskerrik asko eta segi ongi zuk ere. Bai, berdin, mil esker. Vale, arte. Hemen Pedro Jose ere aurkitu dugu, ez dago Haziendatik urrun, txiki-txikitatik Haziendakin ibilia dela, eta oraindik ere segitzen duzu?
Epa, egunon, bai, beti txikitatik ikusi dugu itxian, eta beti badugu hori, benan sartua zinda hori, beti behiakin, dozaldikin, oain gontan, monturako dozaldikin, espainolak, hola, kolore pixkoa diferentziak arre dugu, jendeak ikusteko eta hola, eta hoxe. Eta jendea ohitu badago olako arraza bat ikustera? Arraza bai, hemen gehien bat, igual, zonaldian hemen, igual dago dire espainolak, kartakin eta hola, jendeak ibiltzen igual gehiago kruzatuak arabikin, do kuarto de milla, paint, amerikanoak, igual zonaldian gehiago, ez? Da, itxura gehiago osteken. Hemendik, hau ere bai, bino izan beste igual, erran dezakegu. Eta adibidez, arraza honen ezaugarria zein da? Arraza honena, alde batetik direla nobliak, domatzeko eta dire erraixa, ze hitzen dute bastante erraix, eta gero, polita direla, gautela melena eta, bai moztu dute ez, gero onditzeki, melena eta direla politak, eta biztotzuak, errateko manera. Bai, orduen itxuraz eleganteak direla, ez? Bai, hori saiatzen dugu, gero atetzen da denetik, beti atetzen da, bat politagoa da, lo que sea, bai, generalien elegantia, bai. Desberdinak izatea ere, ongi dago denak berdinak ez izateko, ez? Batzuk eleganteago, bertze batzuk igual ez hain bertze, baino, igual ezaugarri ona edo da, errex, domatzeko edo eskura errexago egiten dela, ez? Bai, hori gehien, bai. Generalin, badire linea asko, ez, espainolatan, eta, hola, generalin badute hori, direla nobliak eta erraiz manejatzeko. Gero, dire espainolak, eta gero, badire espainolak, linea batzuk ibiltzen dira salto, eta bertzatu doman, no seke, eta, gehienak erran dezakegu, direla, kapritxeko, itxeko eta pasion eta ibiltzeko. Gero doman ere ibiltzen dute, ja dire linea diferente, bai. Eta zuek saldu duzuen zaldirik ibili izan da saltoan edo horrelako zerbaitean? Ez, gu saltzen txeguna dire, etxe baterako eta, ibiltzen aldire doman ez, ja behar dute ja doman ja nivela izateko, ja behar dute ja ezaugarri batzu ja diferentiak, bai. Ordan hauek etxean idukitzeko dire? Bai, gehien bat bai, etxe bateko, pasitan ibiltzeko edo zaldi bezala, potroak ateatzeko, gereño bezala, edo horrela bai. Ederki, mil esker, gozatu gaurko feria eta ea hurrengo urtean bertze haziendak ere ikusten ditugun. Eskerrik asko, berdin. Orain gontan, Bittor aurkitu dugu hemen. Egunon, Bittor, zer moduz? Egunon, ongi. Mentxe goiltza ferian pixka bat, hazienda pixka batera dugu, eta kolore ematen feriari egun berexi izaten da, eta mantintu barreko goz bat dela, eta orduan hemen goiza pasatzen. Eta ze hazienda ekarri duzuen? Zaldia, ja hemen ferietan, zaldia gehien bat ditugu hemen etxean, eta zaldi batzuk, behor batzuk atera ditugu, gero zaldiko batzuk, kintzeno batzuk, eta, pixka bat, kolore emateko, hemen, bai. Azkenean feria egune polita izango da ere, bai zuendako, ez? Pentsatzen dut? Gehien bat gure etxean ere bai, guretako berezia da, ze azkenin, familian heldu da tratante familikoa, eta beti, merkatuko asutetan beti ibili gara, bai kanpoan, maztanen, donesten etxean izan da, arrazo gehiagokin, obligazio gehiagokin, hemen berri izan ere. Horbarna ere ibiltzen zatela erran duzu, orduan ohitura duzu ferietara mugitzeko. Azkenean, denborakin dena aldatzen da, mengo feria, gero eta errateko moduan erakusteko gauza dela, eta pixka nahi baduzu tratua edo merkatuko asunto honekin, bilibertzea gehiago kanpoan, Cantabria, Asturias, horre biltzen da asko, eta asko biltzen dire handikan bai. Orduan hemen jendia tortzen da bakarrik ikustera? Gehien bai, ez, azkenean, hemen
pena da, gero eta etxe gutxiago da hazienda duena eta hortaz bizi dena, egian, lehen sektorea, gero eta murritxagoa da. Eta, bueno, jendia daukena hemen hazienda da hobi bezala, ez? Eta ondoko terrenoa jateko, eta hori dena, orduan, errateko modun, bizitzeko modui aldatu inda hemen, eta orduan, hemen tratantea direna, asko ibili barri kanpoan, ez? Eta, bueno, aldatu da, medizia aldatzen nahi da, eta aldatu egin behar da, ez? Bai, eta azkenean, igual, hazienda duenak bertze lan bat du, eta gero etxean du hazienda eta txikiagoa da, edo, ez? Ez, azkenean, hemen lanan asuntoakin, ja asko ibili barra zera kanpoan, Iruñera, Donostira, eta orduan ja gero denbora eta gutxiago duzu, ez? Orduan, jendia, bueno, erratin zutena, terrenoak garbitzeko, eta hazienda gutxi, eta egiarren pena da, baina, bueno, hola montatu dago dena, eta hola, segitzen horrela. Eta aldatzen ari denez, ferietara ekartzea ere bertze esfortzu txiki bat zuendako, ez? Bai, ez, azkenean, gureteko esfortzua, bai, baina da gauz bat errez egiten duguna eta gustatzen zaiguna, ez? Orduan gure esfortzu hori, ez zaigu egiten, hola, hundia, ez? Igual, baserriko bat igual, bai, ez? Beti biligaren horrela, gureteko, ez? Eta ikusten duzu ez bagaude gu, egiarran orain, bizka bultzatzen, joango zen dena galtzen, ez? Azkenin, hazienda erabiltzea behar duzu kamioia, remolkea, eta hori dena, ja etxe guztietan ez dago hori, ez? Gu posible dugu, posible dugu baina, hemen honen gara, eta segituko dugu. Hazienda ez dela edo nola garraiatzen al, ez? Hoi da, ez, behar duzu ja zure makinaria, ez? Biltzen dute remolkeak, kamioiak, eta orduan, mugitzeko aldeatik bestera, ez da erresa, bai. Bueno, baino hala ere polite da, ikustea ez, hazienda oraindik ere plazara hurbiltzen dela. Bai, hori da, ez, azkenean merkatu plaza, deitzen zaionan ere ikustea haziendakin, eski polita da, eta ikusten duzu ez, aurrek eskolatik tortzen dire, eta ikusi animaliak, konten egoten dire, gustatzen zaie, eta dagoz bat mundu guzti gustatzen zaiona, baina ja gero eta gutxiago dago, da, arma entaintzen dugun horrela eta tiratzen dugun orain zinera. Hori da, behintzat mantendu eta gehiagora baldin badaie, hobe. Bai, hori da, ez daki instituzionalki gehiago egiten alden, eta egiarran kostatzen ari da, ez? Orduan, hor bultzada gehiago ematen duten, laguntza gehiago, jendire facilitate gehiago eman, gauzak ateratzeko, ez? Eta, denen artean zerbait egiten den, eta minen ez galtzea, hori politen, hau mantentzea. Bueno, honekin utziko dugu, meza utziko dugu, ja behintzat mantentzen den, eta alba da, hobera doan, laguntza guziekin. Hori da, mila esker zueri, Venga. Mila esker, Bueno, egunon Andoni, zer moduz? Bueno, ongi erra Marko, eguraldi onaekin, eta hola, bai. Ikusi dugu hazienda ekarri duzuela. Bai, hola karritu hor zaldiko batzuk, urteko zaldiko batzuk, eta gero mendi behar batzukola, bai. Eta, urtero ekartzen duzuela badakigu, duela zenbat hasi zineten hazienda ekartzen? Bueno, bizi guzia, ni nerekin ja laugarren generazioa da, eta, betitikan, bai. Eta Udaberriko feria ontara ez duzu inoiz utxik egin? Ez, hutsa egin dugu, hori egon duzelikan tema hori, eritasun horiek, hori, baina, zuen gauzetatik aparte? Bai, urtero egoten gara, bai, hemen. Eta, ze hazienda ekarri duzu kontatu pixke bat? Jauze, hor karritugu 6 zaldiko urteko, eta gero beste 6 behor, mendi behor horitikan, eta hola, bai. Eta feriaz feria ere ibiltzen zate, ez? Bai, gu gain gaurko eguna inen dugu hemen, eta bihar utzi beste feri batera Asturiasera, bai. Hazienda horiek, gaur karritugun animalio egitenak ala salduta dire,
eta aratera min, utziko jugu eta bueltarakun beste batzuk harriko jugu, eta hori da gure bizia bai. Ederki, eta orduen gaur egun ere feriarak hartzen duzen hazienda ere jendeak erosten du edo ikusteko bakarrik edo nola ikusten duzu egoera? Ez, hemen gehien bat, pues, bueno, bakarren batekola galdetzen du, bino, bueno, gehiena ez dena etxetik saltzen da bai. Orduan igual bakarren batek hemen begie bota bai, baino gero Bai, gainontzeko etxetik. Bai, hemen ferian dire jendikin egoteko, eta bueno, solasteko pixkat, eta gero gehien parte batena etxean egiten da bai. Ederki, bueno, eta olako feria egunek politek izaten dire, eta plan berexien bat, gainera etxean feria izan ta, plan berexie duzu gaurkoa? Bueno, bai, gaur goizien hemen egon, eta hazindak kargatuko ditugu, etxeran ditugu, eta gero bazkaltzera, eta lagunekin eta bazkaldu gustora, eta atxaldea pasatu, bai. Abeltzainekin eta elkartzeko egun polita izango da gaurkoa, ez? Bai, hori da. Abeltzainekin, solastu, aspaldiko jendia zuzun ikusi, eta hoi dire feriak, bai. Bueno, ederki, mila esker eta ongi pasatu eguna. Bale, zuri eskerrik asko. Egunon, zer moduz? Ongi. Ana aizate gogotik iten, ez? Bueno, pixkanaka hasiko gara bino. 12 kaldera do ginen dugu lan gehiago. Imaginatzen dugu. Hemen gutxinaka eguerdia iritsi ala, ez? Pentsatzen dut. Bazkari guain egosari bino gehiago. Gero aurrak eskolatik ateko dire eta eroskote talgo bat. Pasatu dire hemendik eta usaina ere badago, usain goxua, eta horrek erakarriko du jendia. Zakit, gure usaia do animalina bino. Ez, hemendik usain goxua atratzen da, Eta ikusten dut hemen denak lana izatela. Beti lau tortzen zate edo normalian gehiago gutxiago ibiltzen zate? Segun zemateko jendia espero dugun. Normali izaten gara lau, bino gehientan 5, ze, klaro, txistorra esingarra imarra da eta aurri madago jendia zerbitzen nahi dena ez du maten abastu eta masa imarra denin batek bakarrik ez du zerbitzen lan guztia, ordu normalin 5. Bueno, orden talde lanian nahitzen zate, elkarri laguntzen. Bai, batzuk masa, bestik taluk, plantxa eta gero zerbitzen. Bueno, ez da gaizkiola, ez duzue aspertzeko astik izeten, etxandaka igual, ez? Bueno, aspertzeko astia bada, Hemen talukin tain, aspertzen gara. Bai, bueno, orduan iten alduzue aldatu, postuz aldatu. Ez, hemen badure postu 5. Berrik hemen, zarrakon. Orduan badago jerarkia bat, Bai, badire preferentziak. Orduan zer da, manatzen duena hor dago eta gainontzekoak hemen lanian atzean? Bueno, mandatzen dena beraiek eta berrik beti hemen, talukiten. Orduan zu berria zara? Bai, berria. Bueno, mi esker utziko datzegu lanian eta berriek zarrak edo dena delakoak haunitxaldu eta lan soberaik ezin. Bai, eskerrik asko, aio. Zuei, aio. Bueno, eta hemen Fernando aurkitu dugu, udaleko zinegotzia. Egunon, Fernando, zer moduz? Ongi, denbora gara dugu eta ongi. Bai, hemen antolakuntzan ibili izate, ez? Bai, pixka bat, bai. Eta gaurko egunean zer tokatzen zaizue itea adibidez? Pues goizean niri ez zait tokatu, bino beste zinegotzi bat egondu da, Juan. Pixkot artisauak eta nun jarri bar diren antolatzeko. Eta gero, pues, haziendak eta karri bar diren lekutara, pues, pixkot organizatzen daudena, bai. Bueno, ari lehiaketa ere 17. aldiz antolatu duzue, hortan ere baduzue zer egina, ez? Bueno, guk pues, zintak patu, eta gero pues, baserritarak pues, kartzen txuzte beuren ariak, eta guk hemen egon, pues, pixkot izenak hartzeko eta gauz horiek. Eta igual lehenagotik lan gehiago, ez? Jende animatzeko edo, ez? Hoi lan gehiago? Bai, hor bai, kartelak iten eta gauzak, pues, lan gehiago bai. Hor dago bertze zinegotzi bat Maider, eta hor egoten da jotake. Bueno, orduan lana ongi banatua duzue. Bai, denak banatzen dugu lanak, bai.
eta hemen ariak ikusten ditugu, jendea baserritarrak errex animatzen dire, edo igual gibeletik ibili behar duzue animatzen diren ariak ekartzera? Ez, normalian beurek animatzen dire, bai. Aurten ez dakit zengatik, pues igual joan den urteko lengua azuleko gaitzangatik igual izaten alda, ari gutxi dire. Ez dakigu. Normalian baserritarrak beurek animatzen dire, bai. Bueno, ongi, eta gazteak ere animatzen dire ariak ekartzera, edo igual baserri mundura hurbiltzea ere ez da inbertze gazte, ez? Ez. A ber, bakarrik ikusi barra duzu hemen, zer dagoen. Gazte gutxi, bueno, izaten dire gazte batzuk, bino gehienak dire ja jendia adinekoa, bai. Ordan urtero berdinak animatuko dire, ez? Pentsatzen dut? Bai, gutxi gora bere, bai. Bueno, ederki egun ona pasatu eta mi esker. Bale, mi esker zueri, berdin, venga. Bueno, eta hemen aurkitu dugu Paul, egunon, zer moduz? Kaixo, zongi, hemetxe. Bueno, artisaua zara, konta iguzu hemen. Bueno, larrua, zilarra eta hola lantzet, bai. Eta horixe, azoka txikia izan arren Doneztekoa guztua etortzen naiz. Bai, ez, azokak berexiak izango dire zuendako? Bai, noski, ontaz bizigaia urte asko die, eta bai, semekin da hola, eta bai. Mire, eta erran duzu, larrua, zilarra... Bai, hoi da. Nola lantzen dituzu adibidez? Bueno, tailerra leitzen dauket, eta hori, antxe, jota fuego, neguko hilebetek izaten die, lan gehiago eitxeko beta izaten duguna, asteburutan eta azokaik ez delako izaten, eta holaxe, eta bestela gero ja oaindik hasi eta ja erregek arte, erabat lanen aitzen ga, ja azokatan plazan, saltzen, hori da. Orduan, sorkuntza errateko moduen neguen iten duzue, eta gero... Bueno, oaine bai, beti gauz batzuk gastatzen zaizkizo, eta beti berriz egin behar die, eta hola, urte osoan zehar, tailerren lanen, baina asteburutan lana esatea, oaindik eta ja erregek arte hori da. Eta zer da jendeak azoketan gehien eskatzen duena? Bueno, denetari, nire fuertea belarritxakoak eta pultserak die, gehien bat, bai, hori da. Eta zuri egitea gehien gustatzen zaizuna? Da, soplete lanak eta hola, igual gehienak, igual kreatiboanak eta die, beste batzuk, gehiago igual zilarra o bestelako pultserak eta hola, gehiago da, larrue eta hola, eta zierreak jarri eta hau, eta bestea, ez? Baina soplete lanak eta diseinuk eta lantzea eta beti ere, bai. Gauz politxegoa da. Bai. Eta gauza horiek ere ateratzen dituzue azoketara edo horiek zuentzat gordetzen dituzue? Bai, ateratzen ditugu, igual, artisau azokatan hemen ere badie gauzek soplete lanak eta bestelakoak eta pultserak eta belarritakoak eta denetarik dago bai. Ederki, eta hola, azoka ibiltzen zatere zuek, eta artisauen artean ere ja ezagunak izango zate, ez, pentsatzen dut? Bai, noski, bai, herri txikiaga eta horren abantaila hoi da, denak bata bestea ezautzea, hoi da. Elkar ikusteko ere aukera izango duzu azoka desberdinetan, ez? Bai, noski, astebururo batera eta bestera, eta batzutan hemen bat ikusi eta bestean bestea, baina azken finen denak ezautzen ga, bai. Oida. Bueno, ederki, egun ona pasa, haunit saldu eta ongizan, mi esker. Azoka txikie da, saldu ez dakitengo dugun, baina, beintza bazkari daukeu eta depositxue beteta joanen gaitxea. Orduan, otordu bat ingo duzu, mi esker. Venga, jo. Bueno, eta onaino iritsi da, aurtengo Doneztebeko udaberriko feriak eman duena, espero dugu gustoko izana eta hurrengora arte.
Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.